moduz, guapísima. Zer, mozuri pensatu. Bai, ai, guapísima. Nola gustatzen zaidan zure musua. Oso kanta hona da, maravilla. Ana, primeran estrenatu berri den Iban and Maite Beautyko zuzendaria zara. Baiko zuzendaria, Aitor Ormaitxe eta ni gara. Bale, biok zarete, oso ongi. Nola doa pelukeria? Bueno, eske ez dugu abastorik emoten. Bai. Ezagunak ez ezagunetan nahi da betorri topera daukago. Aizu, Ana, eta galdetu zenuenean, nortzuk izango dira pelukeroak, edo aurkezleak eta esan zuten. Iban eta Maite, zer pentsatu zenun? Zan eban, osea, onenak. Nonakoak dira? Bitu, Iban da oso langile, Iban ez da baraten, Iban topera dago. Bai. Baina denbora ateratzen dugu, hilapendegira etortzeko, eta jendea guapo izteko. Bai. Eta oso langilea, eta gaina erresten dudana asko. Itxuta dago gainera, telebista mundu honetan. Hogeita lau urte dauzka, baina hogeita lau urtean ikusten, hogeita lau urte baina asko bizita. Bai. Eta gero du Maite. Maite esaten duena, ber zen Maiteki, zehor azkenean, grabatzen ari gara, eta Bai. makina. Bai, Bueno, Maite oso Ez dira zerratzen. Karo, ama eta semea dira, Ba, cuidao. esango zego zan ikusten nun baiet. Bai. Ui, amen, eukiko guzikau, familia sartzen da nian jalanean. Hori da, cuidao. Eta ez dakiz zer da errepikatu. Ez, oso, a ber, batzutan bai, a ber, Iban, Mercedes, Ibanek amari itxen dutzo, txintxa. A ber, Iban epe bai, a ber, ama, baina ez egiten pasaten jake, ez, como, klink. Gaur esplikako dei nola eta nun sartu Maite eta Iban Beauty ikusteko. Iban and Maite Beauty. Bueno, ondo esan den. Bakoitza beri. Bueno, fenomeno. egin esan, Iban and Maite Beauty kristal rollo ona sortzen da, saltzeo bat. Bi, hiru, lau. Maitatu bihotzez. Hori oso da. Eta Elize gezuet horri eskero. Baina nik hile gutxi dakate, baina Baina hilea berdin dela. Bai, arrautzak edo depilako uz edo. Bueno, zerbait egingo dio. Hori ere oso ongi etorriko zait. Benetan? Benetan esaten dizut, bai. Zorion txu. Ai, que buena, vale. Lasai zaude? Oso lasai. Bueno, lehenengo gauza hauken duen marko dugu. Venga, vale. Mikel, Hemen ez dago bai gauza hondirik, badakit. Igual. Baina guapo Ule ikusten pizkat bihar dugu. Ongi ikusten du nere burua, hombre, pixkat. Rarito. Igual moztu gotzuta portxo bat, bale? Vale, ez dut Adea, ikusi. gure izonek perfecto edea ule moztu. Vale, oso ongi. Bai, ongi? Bueno, osa... Bai, oso ongi. Una pasada. Bai, oso guapo. Nik uste hone erropa saldatu behar gara. Bai, arropa baita ere? Bai, arropa. Look berria. Karo, goiti bera aldatzen dugu. Ba, oso ongi. Hau da, aldaketa express, baina goiti bera. Venga, ba. Ondo? Vale, aldatuko naiz. Bai, aldatu behar gara. Venga, ba. A ver, Ana. Hombre! A ver, ya está, zer? Aiama! Zuk ekarritako arropa? Ikusten duzu? Bueno, a ver, pizkatxu bat, mira. ondo. Bai? Bueno, ez egin. Ni oso guapo ikusten naiz. Super, baina toke bat falta jatzu. Bai, toke bat, azkeneko toke. Gustatzen jatzu zela zauzen? Bueno, venga, ba. Azkeneko toketxu bat. Sorpresa. Bai, bete aurreko. Ez que bete aurrekoak niri asko. Begira gainera Amerikara honekin. Ez que... Musika pixka bat egin bukatzeko. Venga, bai. Venga, kortxe. To dance away, I feel your don't deny. I want to